honegin. Nik bizkaieraz eitzen dut berba, zozer ulertzen ez badoztazue, galdetu, bai? Bizkaieraz, etzeko euskeri eitzen dut, eta errestasun gehiago deko bizkaieraz. Bale, lehenengo ingo dutena da, Mikel Altzuartekin da benari ingotatez ekarpen batzuk, ze bera entzunde, gauza batzuk etortzatezolan gogora, ez? Adibidez, aipatu dugu zensura, eta horregaitxik esan dut, ez? Nik nebarre behari eta esaten dut zatie, gu gazte denporan, Frankon sasoien, entzuten genuen, Frankon parti entzuten genuen, notesizek entzuten genuen zen berriak, ez? Orduan ez eguen teleberririk, orduan eguen El parte de Franco, eta hori entzuten genuen, baina gero, aparte, benetan zer gertatzen zen jakitzeko, entzuten genuen, edo Radio Paris, edo Radio Pirenaika. Horregatik indut lehen bromie, Radio Paranoika, ez? Gure izaten dugu paranoiko garizela, baina ez gara paranoikoek. Beti eukidugu espiritu kritiko hori, eta beti gure izen dugu egize jakin, eta nik hori etzien ikasi dut, gurasuekaz, eta etxitxe, eta umma, eta gerran ibilizin guztitxeekaz, hori ikasi dugu beti. Ez dizela gauzakolan beste eriparik bersiño ofizialak ez dugu sinestu, eta ez gara ziko oin bersiño ofizialak beste eriparik sinesten. Bale. Krugmingek esate ban oso garrantzitsu edala norberan estrategie jarraitzie, eta ez etzaiaren estrategia. Orduan, nik hemen gero ingo duten proposamena da, gure estrategie zein izendan, historikoki zein izendan, ze hau ez da lehenengo biderrak gertatzen jakuna. Eukin gendun esate derako erromatarren imperioa egon zan, arepe psikopata batzuk izen zin erromatarrak, Erromako Neron eta horrek psikopata batzuk zin, eta arek eurek berez, euren jarrera eta euren jokabide horrek etxen deuz imperioak etxen diz deskomposatu etxen diz eurek, ez? Euren ustelkeri horretan etxen diz eurek des egin. Eta orduan, erromatarren imperioa jauzi zanien, ingendun bagaudan iraultza, seguro aski ezen duen ikasiko liburuetan eta unibertsitateetan ez dugu hori ikasi, baina hor egon zan bagauden iraultza, Arakaeli, horre sakana, gaur egun sakana dan horretan hortxe eukien antzauren abia puntu edo, eta orduan erromatarrak jauzi zinien, hor egon zin bagaudak, eta ibena izen zan gero iraultza bate iben, eta iraultza horretan ibena da komunala berrantolatu. Hori da proposamena. Zein da gure estrategia, egoera honen aurrien, gure estrategia da orain arte eukidoguna, ze gaur etxen gabizen kritika hau ez da gaurkue, kritika hau beti egin dugu, kapitalismoaren kritika beti egin dugu, eta estatuaren kritika beti egin dugu, eta horretan segitzen dugu. Gertatzen dena da, egoera hau akulu bat dela, gure aurrera pauso horretan bizkortzeko. Ze egia esan, kapitalismoa kritikatzen gendu, baina egon gara nahiko narkotizatea egon gara, kapitalismoa aldatu behar da, bai, aldatu behar da, ze injustizia, eta bai, injustizia, baina aldatzeko pauso askorik ez genuen emoten. Danok egon gara apurbet, hemen Euskal Herrien eukidoguz, 30 urtetan, 35 urtetan eukidoguz aukera asko, funtzionarioak iseteko, eta horre dirutxuek beti emoten dugu beste epeltasun bat, ez? Eta epeltasun horretan, egon gara, eta oin tokaten jako espabilatie. Ze plana, honek, psikopata kuadrilla honek, Mikelek aipatu deuz, Rockefeller, uste dute aipatu duzula, gure amumak esate ban. Gure amuma ez, gure amuman amak, gure birramumak, amuma madalenak, esate ban, inoke galleta kaja bat ataraten banien maizen ganera, holan, galleta kajie, eze hiru galleta kajie, ataraten zanien maizen ganera, amuma madalenak esaten egin ban, zen oso txikitsuen nintzen, esaten egin ban, baina, ze pentsazue ba, Rockefellerren boltzie deko zuela? Eta beste batzutan, esaten egin ban, baina, ze pentsazue ba, Rothschilden boltzie deko zuela? Así que, gure amua madalenak, baserren txikapenaz urten barik, eta erderarik askori pesaban jakingo igual, baina baekizen hor baeuzela Rockefeller bat eta Rothschild bat antza diru asko eukienak.
Hori ja, gura humak baekizen. Orduan, nik oine konspiranoiko talako koplak entzun dut esan nien, beti betzat not, nik Rockefeller eta Rothschild oso etzeko dekote zela, eta orduan niretzako ez diz paranoiak, diz benetan gure etzien betidanik entzundan zeozer. Oso bitxize, lehengo baten egon gara Katalunian, preso dauen emakume baten familiegaz, Lola daruz, preso dauen emakume, urterik gehien preso darun emakumie da, etako kidie iseti haitxik, eta dau Briebako kartzelen da orain abilan, Maixoli Parragerreaz da batera dau, eta Lolan familiegaz gauzela, han omenaldi baten jakon eta elkarte bat eta sortu dabe berari elkartasune adierazteko eta bar, eta hor, afaltzen gauzela, haitxetu naban Rockefeller eta Rothschild eta Kataluniako batek Granollersen, esan dozten, beran etzien bai. Horre, Rockefeller eta Rothschild horre ezagunek zila, beran etzien, ja, sarrak haitxetute. Beraz... Horain dira, Gates eta Soros. Bueno, horre diz, oingo gaztiek. Horre diz, psikopata gaztiek, baina horrepe niri ja Madrileko 15M izen zanien, lagun batek esan dozten, zelanik denbora garrenien konturatu zin, edo entera zin, han lehenengo momentuen ja agertu zila, lehenengo egun nien, edo bilamonien, agertu zila ja megafonitxek eta gauzak. Eta denbora garrenien konturatu zila, edo entera zila, Sorosek ordain dute eusela horrek megafonitxek. Hori izan dozten, aspaldi lagun batek. Hori izan lehenengo biderrez nik Soros aipatzen entzunaban egune. Osa, 15 inguruko horretan, ja, antza, eta arek esan dozten, da esan dozten, da Soros hori nor daba, da esan dozten, Soros da Rockefellerrentzako biharreitzen daben bat. Beraz, horrek, danatiz, etxe batekuek esan egun. Aguma Madalenak beste usaba pesate ban. Aguma Madalenak den dieukon, basarrizen, gu basarrizen bizigara, da basarrizen eguen den die, antxineko dendak, den die eta tabernie esana, gero, gerra hostien, razionamientu eta bertan bebait, gure hausuen, lastarri hausu Ibarrangelun, gu gara lauetze, da lauetzitatik, euren bata san errotie, eta bi zin dendak. Osa, pasoko leku esales, elantxobe eta korda eta horrek bermiorako eta zera, darun, Aguma Madalenak, esaten dugu zen gure amari, gure ama kontaten dugu, zelan bera txikitzu esanien, 6-7 urtaz, zelan nik etorten zan baserri bateko Andrie, dezote esango baserrien izena, da baserri bateko Andrie etorten izan, da orduan, hori Andri hori etorri bizan egunien gure Aguma Madalenak, gure amari, esaten dugu zen, elitxu, oin, Jesusa, esangot, Jesusa ez da, baina Jesusa esangot. Oin, Jesusa etorriko da, da zu plantako zara beran ondotxuen. Ze geixu edeko. Da, zerrete zan geixu hori, eta zan lapurtu eitxe bala. Lapurtu eitxe ban, arek Andriek hori xe geixotasun eukon. Pues gaur egungo kleptomania dizingo zala. Baina, gure amumak esaban esaten, atzo madarikatu eta zera, ez. Gure amumak eitxe ban, umie ipini onduen. Elitxu, oin, Jesusa etorko da, da zu plantako zara beran ondotxuen, ze geixu edeko. Orduan, honepe, da lehen Mikel aipatu dozuz, zelako geixotasun edekien, diruen, da boterearen, da zera, ez? Hori be geixu eda. Da horrepe etzekuetiz. Ze hemene amalur honetan badano gara etzekuek. Hori bezalto bat izen da, honeke pandemia edo koronazirkus honek garri dozkun beste aukera bada, hori oin bapatien danok konturatzen gari zela, danok gauzela etze baten, ez? Amalurra edo gaia planetan edo danok gauzela etze baten, eta horrepe salto bat emon erain dozku. Mikelepe haitxetu deu, umiek, hori zelanik galdu dugun ume isekera hori, ez? Ze umiek galdetu itxen dabela, ze haitxik, ez? Zergatik, ze haitxik. Eta niko goratu dut, guk gure etzeko umiek eruten gendu zenien ikastolara, txandak haitzen gendun beste guraso batzukaz, Gernikera eruten gendu zen umiek eskolara, ikastolara. Eta han kotxien, eguen ume bat, beste lagun batzune umie, darek oso berba egitxe itxeman. Baina
berba bi eitzen zituen. Zehaitzik, eta bestie, zetako, zehaitzik eta zetako. Hori oso interesgarri da, zehaitzik, eta batez behar nik uste Mikelek hori indabela, ez? Mikelek aztertu du zehaitzik heldugari zen gauzen egoera honetara, da zela nik esplikaten dan, ointze pasaten dan, eitzetu dauen guzti, ez? Eta hori, nik gureko honekena da, nik orain, hau apur bete, hau, sarrera hau amaitzen dugunien, egingo dutena da zetako. Zetako, nire hipotesiek, zetako dauen gertatzen hau. Nire hipotesiek da, yoga irakaslienaz, eta ikasi neban, aditu ez naz, baina ikasi neban soziologia eta zientzia politikoak. Orduan, dekotez alderdi bizek. Batetik da, kanporako zer hori, keska, ardura, soziala, politikue, aipatu duz Mikelek zelanik berriako arpidedun isetieri itxi dutzen, nik berriako arpidedun isetieri itxi dutzen, orain dela 5 urte edo, eta niri asko erakutsi dozt, Iruña Beleiak. Iruña Beleia. Iruña Beleia argitu, da kamiseta hau. Iruña Beleia prozesue jarraitzu dugunok, ja ikusten gendun, 2008an hasten da Iruña Beleiako kalbario hori, Lurmenek, Eliseo Gilek eta Idoia Filloiek eta pasadaren kalbario hori, eta pasatzen da bizen kalbario hori, eta ja ikusten gendun berriak ezabala argitu gure Iruña Beleiako kontue. Ikusten gendun argiak, zehozertxu gehitxu hau, zehozertxu, ETBek ez da inundik eta inora be, guk ikusten gendu zen, horrek guztiz zelan da bizen, gai zientifiko baten. Iruña Beleiako kontue argitzen da, laborategire erun piezak, eta argitzen da hilebetien argitzen da kontue. Eta ja, kasik 12 urte daruguz, kontu honegaz. Orduan, ja ikusten genuen Euskal Herria zelanik euen, dana euen interbeni dute. Ustel dute, ez dute zango, baina interbeni dute bai. Zelanik eusen ari guztizek, eskerra bertzalik adidez esateban, Iruña Beleia, bildu barruen euselez lau alderdi, eskerra bertzalekuek esaten dozkuen, eak ezabalez gure argitzerik Iruña Beleiako kontu hori, Lorena López de la Calle lio hasi ebana eaku esan, edo eta da, orduan, zelanik Lorena López de la Calle esaban hori ja traba bat zala ea, bildu barruen, eta orduan adostutako desadostasun bat zala Iruña Beleia. Eta nik esaten, baina adostu leike zientziari buruz berbarik ez eitxie? Geuza zientifiko baten heldu leike olako adostasun batetara? Orduan, koronazirkus hau heldu danien, ez nabarritu. Ez nabarritu. Osea, logika horren barruen, etorren, zientziaren globo hori, zientziaren burbuja hori, aspaldi Victoria Sendonek emon euskun itzaldi bat, 2008an emon eban, Victoria Sendon da feminista historika, holan potente bat, Andaluzian bizi dena, baina, beran ama Bilbotarra zan, eta beran haitxitxe edo birre haitxitxe izen zan Gernikeko alkati, eta Euskal Herriko zerre injar hori deko Victoria Sendonek, eta Victoria Sendonek Gerniken emon euskun itzaldi bat, ja 2008an emakume elkarte bat sortu genuen, Urdaibaiko emakume elkartie, eta itzaldi inaugurala edo moneuskun, eta zan las 5 burbujas de la crisis. Eta orduan, 2008, zan la burbuja inmobiliaria, korten zari Lehman Brothers, eta horre danak zelanik eixen zan, la burbuja financiera, la burbuja económica, eta esate ban, gero etorriko zala, estanda eitxie, la burbuja científica, pendiente huela, eta besteren bat. Eta hau da la burbuja científica. Osea, orain, konturatu gara, batzuk harinau, Iruña Beleiagaz ikusten gendulako, gauza zientifiko baten, arkeometria, karbono 14, termoluminiscencias, osea, zientifikoki posible esala hori argitzie hilabete baten, eta esala argitzen,
eta 12 urte diz, pasadiz, eta ondin holan gauz, eta orduan, hau etorri jakunien, bardin pasatzen da. Zedeko guz, virologuek, biologuek, Bizkaiko, dekano del Colegio Beloso de Bizkaia, txosten bat prestatzen amazazpi horri aldetakue, esaten, hau, guzurra hundi bat dela, honek ez dekola logikarik inundik eta inorabe, los 4 postulados de Koch horrepez dizela betetzen, que zientifikoki oso kontrastata dau kontue, eta ez dau, argudio zientifikorik ez dau. Ez tabaidatan sartzen gari zenien, beste alderditzik ez dau argudio zientifikorik. Dauzena da, hori, terraplanista, hori, zerak esate bana. Bai, holako argumentu eta baina ez dauz benetan argumento zientifikorik. Oso interesgarri zera Luis de Miguel Ortega abokatu jundanien epaiktegira, al Tribunal Superior de Justicia del País Vasco jundanien maskarilan kontureta, hor, medidas cautelares, ez dakiz eskatzen, esateban zelanik etorri dan Eusko Jaurlaritzako letraue zelanik etorri dan, eta ezekarrela txostenik, txosten teknikorik ezekarrela. Ni zinegotzi izen, Mikelek esan du bera zinegotzi izen zala, ezta? Etxetu dozu. Ni be zinegotzi izen nekuenaz, Ibarrangeluko udalien, oso udal txikize da, baina zinegotzi izenaz, 2007-tik 2011-ara. Eta badakit, zu zinegotzi zari zenien, handeko zu idazkarize esaten kontuz, ze ez badozu baimendik emoten, eta baldintza guztize betetzen badeuz, kontuz ze hor prebarikatzen zauz. Bai? Orduan, horre guztizek, momentu honetan, olako dekretuak eta taraten da bizenak, horrek jakin behar dabe txosten teknikorik ez badeki atzien ganor askorik prebarikatzen da bizela. Baina, botere asko dago atzien. Bueno, igual, sarrera hau, bai, sarrera hau amaitzen jungo naz, nik amaitzeko hori. Aukera moduen ikusi gure dut, eta orain jengo duten ditzaldize hortik doie. Ze aukera dekogun momentu honetan. Ze bizitza honetara, Mikelek esan daben moduen, gatoz eta ez dugu eserrerungo juten gari zenien. Niretzako bizitza da buru jabetze prozeso bat da, eta buru jabetze horretan, nik uste momentu honetan, pandemia koronazirkus honekin, dekogula aukera ederra salto handi bat eitzeko. Muy bien, eskerrik asko.